liburuak dira beste liburuak, Victor Arrizabalaga artista durangarraren eskuetatik sortuak. Eta liburu guztiak legez, istorioz beteta datoz, eskultura bakoitza idazle baten letretan oinarrituta dago. Honetan, Bernardo Atxagak hitzen heriotzaz egiten du berba, eta hala dio. Halaxe hiltzen dira aintzinako hitzak, elur matazak bezala, airean zalantza eginez instant batez, eta lurrera eroriz kexurik isurik gabe, esan beharko nuke isil-isilik. Beste honetan ostera, Leire Bilbaok hauxe dio. Aulki bat da nire etxea, etxe ditut liburuak ditut hitz, eta hitzak ke. Joseba Sarrionandia, Miren Agur Meabe, Unai Iturriaga, Kirmen Uribe edo Arkaitz Kanoren hitzekin ere egiten du jolas Arrizabalagak. Guztira 23 pieza dira eta beste hainbeste kolas. Abenduaren 29 arte egongo dira ikusgai, Bizkaiko Foru Aldundiko liburutegian, beste liburuen etxean.